Komina pixka bota, ta nago itzarri. Preparatzet ez nik eztet, galdu ez indarrik. Naiz eta ez azaldu, naiz ez azaldu ez nago gaur triste xamarrik. Interesatu egin naiz, baina hori bakarrik. Biok etorri gera, jantzita degala, eta ikusten zaitut frustratu bezala. Naiz eta ligatzeko egin eginala, uste dut uste baino listagoa dala. Zu alegatu zara, Mikel osok irten, Alkandora kanpoan, itxusin nabarmen. Zehoze handia pasada esan leike hemen, zu ikusi ondoren alde egingo zuen. Nere trajeak dauka kristoren distira, zu nere nibelean bazeunde sikira. Baina utzi dezagun kontutxo hautira, eskutatuta dago seguru begira. Eban eskak eman du, eskina hortan buelta, gu ikusi ondoren jarri da erreta. Beraz guazen mazu bat aberna horreta, baina lehenengo behintzat, itzazu praketa. Eta ere daukat berotu antzera, baina alere ez dut itxi beharkeba. Guazen biok batera taberna batera, bengoa poipinita aprobetxatzera.